Ni ohituta nengoen, nire esperientziatik, ohituta nengoen manifestara joatea, bilerak egitea, dana, ezta? Baina niretzat Gasteizkoa izen zen esperientzia berria. Berria, oso aberatsa, oso interesantea. Berria metodoa gaitik, ezta? Hemen sartu ziren, huelgak hasi ziren, eta, bueno, fabrika bakoitza zeukan bere asamblada. Eta hor, metodologia zen, fabrika bakoitza zeukan komisión representativa deitzen dena. Era negociadora, no decidía absolutamente nada, decidía la asamblea. Naiz eta komisión representativa joen enpresarioakin hitz egiten, zerbait, plataformari buruz, hor bakarrik jasotzen zen informazioa eta eraman zen asambladatara. Eta hor erabakitzen zen guztia. Hori kaleko ekintzak, dena. Entonces, ni nengoen tokian, esan grebaran egon, ni lanera joeten nintzen, turnoka ebiltzen nintzen lanean, eta joeten nintzen asambladatara, asamblada zabalik ziren. Osea, edozein jo leiteke asambladatara, ez bakarrik fabrikakoa. Entonces, joeten nintzen, ikasten, zer esaten zen, zera planteatzen ziren gauzak, eta hola. Eta gero, handik, ja, fabrik greba hasi zen luzatzen, eta hor sortu zen kezka bat, emakume batzuk, hasi zirela gizonari esaten, moztu behar zela huelga, diru falta, beldurra, gero komunikabidea, pegaban kaina, eta gero egoera hemengo langileria zen, batez ere, trabajadores del campo. Bai bertokoak eta bai kanpokoak. Esperientzia oso gogorra izan zen Michelinen, ez dakit 78an edo oso greba gogorra, baina uste dut bakarra. Uste dut Republika denboran edo ebanistak edo zerbait, baina bueno. Ez, hori. Esaten zuten una ciudad de pasteleros y de artesanos, que nunca pasa nada, esaten zuten. Eta hor, emakumeak hasi ziren batzuk, la gente más débil betikoa, claro, emakumeak ziren esperientzia bakoak, osea, euren espazio propioan, etxean. Bestela kaleko asuntoa gutxi. Entonces, ez dakit nondik jaso zen, hor, bazeuden batzuk, ni desde luego ez nituen ezagutzen, gero ezagutu nituen, baina batzuk, emakumeak greban zeudena, eta feminismo hor landu zuela, eta feministak zirenak, feministak. Eta gero, hor planteatu zen emakumeen asamblea egitea. Asamblea de Trabajadores en Lucha. Ez asamblea feminista, asamblea de Trabajadores en Lucha. Eta deia egin zuten, eta hasi ziren, ni joeten nintzen, segun ze turnoan nebilen, porque arratsaldetan izaten zen, joeten nintzen ere. Eta hor izugarrizko prozeso egon zen, porque egon ziren emakume batzuk esaten zuten keran analfabetas, baina ematen zuten klases de ekonomia. Honekin eta honekin eta honekin garbitu, da ez da erosi behar ezer. Eta jateko ondo, honek eta honek, eta bueno, ematen zuten asko ez da. Eta egon zan bat, emakume bat, eta mi me impresionaba, nagusia zan, zeukan gizona eta bi seme greban. Eta bera, izatez, bera esan da PCkoa, bueno, niri esan zidan, PCkoa zan, Antonia, Amat, emakumeak, eta bera bazekiten zetan zebilen, ez da, entonces, baina oso errespeto handiko beste prozesoakin, eta hor da. Eta hor, hasi ginen asambladak egiten, eta hor lortu zen emakumeen komisión representativa.
Eta horrek batzen ziren gizonarekin, con las comisiones representativas. Egiten zuten cargo de la caja de resistencia, eleiz batean egin zan un almacén de comidas, hor joeten zan jente bat, egin zuten berba eskolakin para que no cobren las extraescolares, argia ordaintzeko, taberna batzuk ematen zuten janaria ume batzuri, en fin, horri ibili ziren, eta mugitzen ziren asko. Eta gero, prozeso bat egon zen, de ser gizonen huelga, gure huelga izatera. Porque, begira, orain feministak esaten dutena, egon ziren emakume batzuk esaten zutena, greba hau irabazi behar dugu, nahi eta nahi ez, irabazi behar dugu. Zer gizonak lantokitik datozenean, txarto bat datoz, norekin ordaintzen dute, gurekin. Eta hau greba galtzen badugu, gure bizitza izango da inferno bat. Poner, lo que esaten dute feministak, el centro, la vida en el centro, ezta? Eta hor, erabaki ziren, inbeste ekintza, ekuesteaziones, diru batzen, eta eskirolaren bila joaten ginen. Itxaroten eskirolari lantokietara, enfrentatu ziren eta jaso zuten paloak poliziarekin, ere, poliziarekin gogoratzen dut emakume andaluza, baino ematen zuen zuhaitz bat, esan zion gris bati, nire horrean. Dice, yo no entendía cuando los vascos mataban un policía, pero de aquí en adelante lo voy a entender, esan zion, poliziari. Bai, eta klau gero sortu ziren, polizia batzuk eta hemengo langile batzuk herri berekoak ziren, hortik. Eta gero udan, alkartzen ziren, oporretan, eta hor, mugitu ziren gauza asko.